Hello, base camp. There are news. I saw 5-10 minutes ago, but I didn't see anything. Vadim, now yes, we can see them. They are close. Horrek ematen dit beldurrik handiena. Nire laguntza behar duen pertsonari, ezin lagundu izateak. Mendiak jainkosen eta munstroen gordeleku dira. Negu zaharren memoria, haize olatuen kanta. Sarri marra fin batek bereizten ditu errealitatea eta ez ezaguna, ukiezina, eta marra horren gainetik abiatzen gara gailurrera. Alde bat eguzkitan eta bestea itzaletan. Abiatzen gara, alde batean mamuak eta bestean ametsak ditugula. Abiatzen gara, inora. Egiatan, gailurrak norabide bat soilik baitira, aitzakia bat.
Guztiok daramagu motxila ikustezin bat gurekin. Ireki eta beldurrak sartuko ditugu. Ahaztutako irribarreak, ametsak, ezkutatzen gaituzten maskarak, zure begirada eta munduaren amaiera. Sartuko dugu haizea, egun senti gorri bat, bizi ez dugun bizitza hori. Muxu bat sartuko dugu, zauri baten alboan. Sartuko dugu zulo bat. Eta guztia eta gehiago sartu dugunean, bizkarrean jantzi eta ibiltzen hasiko gara. Mundura abiatuko gara, eta mundua bera ere motxilan sartuko dugu. Ali eta Mariam dute izena gaur nire beldurrak. Non daude? Eta non gaudegu? Eta nola iritsi haiengana, non gauden ez badakigu? Ez du formarik. Ez soinurik. Ezin uki daiteke. Ezin gatibu hartu. Argia utxunean. Utxunea argitan. Gurekin daramatzagun zuloak. Irentsi egin nahi gaituztenak. Yes, I felt fear many times. And fear is part of our feelings, a very important feeling. And the fear is helping us. Every time I go on the edge of my possibilities, I'm getting afraid. But the fear in a traditional alpinist or adventurer like me is coming especially in forefront, before starting, before going. Because in my fantasy I can imagine what will happen, what can happen. And I have to handle, at least theoretically, with the worst situations. Itzalak gure zati dira. Gurekin daramatzagu une oro. Gure pausuetan pausu, gure isilunen ahots. Argia behar dute bizitzeko, baina iluntasunak ez ditu desagertarazten. Euriak ez ditu bustitzen, baina izoztu egin daitezke. Gure kontzientzia ahaztuaren testigu dira. Edota aldapan gora goazela, gure buruari esatera ausartzen ez garen hori gogora ekartzen diguten segundu luzeak. Itzalak dira. Gure zati dira. Zer sartu ohi da erreskate batetarako motxilan? Ura, jana, sendagaiak, besarkada bero bat, presentzia bat, malko bat, guztia ondo joango denaren begirada, guztia gaizki joateren beldurra. Gaurkoa ez da arrazoia gailurra juteko, baizik goien imprudentzi asko tarteko jende gaditu da, 7.000 metroa. Batzuk ezin jetxita dabiltze, beraien buru elurra botaz aldapatan ezin duelako oinez ibili, eta laguntza behar du. Orduan ez dago helikopteroik, eta kanpo hasen, voluntariok izan geha guiruok, ekaitz Josebatani, eta beste bi ruso, bertako nagusie, eta bertan asko bilidan beste tipo bat. La paura è una presenza costante che ci accompagna durante tutte le salite, ma è una compagna importante perché è quella che ti permette di mantenere sempre desta l'attenzione e quindi che ti permette di essere attento alle condizioni che hai intorno e quindi a tutti i pericoli fuori e dentro di te. L'importante è che non si trasformi in panico, perché il panico è quello che poi ti impedisce di riuscire a trovare la soluzione per risolvere le situazioni. Saiatuko gea jana eta uru hartu dugu eta gas eta sukaldek, eta gora jungo gea jende honi laguntzea.
hartzein dezakeun. Egizan, oso aktuazio kaskarra izan da jende honek. Bazekiten zemendi izan, eguraldi prebizio txar bat zeuketen, gailur urrengo gunen, eta beti mendi hauetan gailur herrera iristeko ordurik kontutan izan behar da, eta hauek iritsi ziren ilunadarraken batera, oda gaue intzitzaien gailurren bertan. Hori gutxi balitz, dena eman zuten gailurra biden, eta jaisteko indarri gara dituzien. Orduan, sorpresaz, kanpo basetik bultzu bat ikusten duen, 7.000 metroa, eta han loin dute, eta ez dakit. Kasualidadez, eguraldikin ez dute asmatu, eta bizirik atea die oraingoz. Ez dakizu zer aurkituko duzun. Edota aurkituko duzun horri erantzuteko hitzik izango alduzun motxilan. Beldur diot erantzunari. Agian hori darama motxilan. Galdera bat. Shackleton bidaian, Keir izeneko txalupa hortan, txalupa pisatzen omentzun tonelada bat. Eta sartu omen zuten barruan 2 toneladako lastrea. Claro, hori lastatu egiten zaitu, baina estabilitatea ematen dizu. Eta behin baino gehiagotan pentsatu omen zuten botako dugu lastre guztia edo parte bat, eta Shackletonek esan omen zuen, baina eske botatzen baldin badegu, gero ez dago atzeaka bueltatzeko posibilitaterik, ez? Eta ez zuten bota. Así que lastrea oso ona da. Bai, lastrea nik beti ejemplo hori jartzea gustukoa dut, batzutan ez gehalako konturatzen, beldurrak, zalantzak eta finean laguntzen dizutela. Gauzak hobeto egiten. También hay alpinistas que quieren lograr para su palmarés particular las 7 cumbres más altas de cada continente. Hay una tercera, llamémosla, entre comillas, colección de montañas que da al que las logra un prestigioso título del que gozan muy pocos alpinistas. Este se llama el de Leopardo de las Nieves. Y no hace mucho lo acaba de lograr nuestro entrevistado Xavier Almazábal. Cuéntanos, por favor, Xavier, a nuestros oyentes de Punto Radio, en qué consiste este rimbombante nombre de Leopardo de las Nieves. Es un proyecto que consiste en ascender las 5 montañas más altas de lo que era antes la antigua Unión Soviética. Estas 5 montañas están repartidas en 2 macizos montañosos, el Pamir y el Tien Shan. En el Pamir están 3 montañas que son el Comunismo, el Korgienskaya y el Pico Lenin. Y luego un poquito más al norte, en la zona del Tien Shan, están el Kantengri y el Poveda. Nire anaia txoiun hiltzenean, nik notizia jaso non betiko era oso hotz baten, dala dei batekin, telefono dei batekin. Lanen neon, ekinen, atxabaltan, eta Iñaki deitu ziten. Notizi txarrak zerela Himalaiatik, hoxe esan zian, eta eski akordatzen naiz, derrepente nola deskribituko dut hori, talez, zeo zer barru, nola, ez dakit, tezu nahi entzun, baina ja bakizu, non egun daiken, historia. Orduan da barruko eske ez da utxunea, eske da minea, da sentitzen dezu, zeo zer, eske hori, ez dakit, adrenalina, sekrezio potente, de repente jartzen zaizkizu hilek tente,
Azte zaizu dardara bat, ez? Ni oinak hasi zitzaizkin dardaran, eske de repente berdin doz zeiten nahi nintzen. Ze pazientekin neon, zintzen nire arazoa momentu hortan, de repente danak zentzua galtzen do, eta nahizun bakarra da jakin ze gertatzen nahi da, ez? Nik erantzun hori ja nahi non jakin, ez? Zer da, zer gertatu da. Benetan, pentsatzen nahi nezen egia, hilda, edo ez nekin, ez da ere, edo izozketak zian, ez nekin, baina, tonagatik, eta bere etxe egon nintzen, eta esan zian, hoxe, eta, orduan, ez dakit. Akoratzen ez jetxin nintzala, bere etxetik irten nintzen, eta hor, kotxe paso bat dago, ez, eta nien, zombi bat bezala zoaz, ez dakizu, ez dakit, egoera bat oso, nik inoiz ez dut bizi, hori ez. Eta pasan nintzen, eta kotxe bat pasatzen zen, eta akoratzen ez, kotxea pita bintzitela, porque, claro, paso ez zebratik ez nintzen pasaba. Eta, tio, kiston reakzio, kinon, agresibidea, de repente gazin nintzen kotxea jotzen, tio, zeizea iten adoni, ez dakit zare, irten da zure honetik, ez? Nion kotxea tipatea zen, atirtzez, ez dakit, gertatzen dira gauza batzuk ez dut, eski pertsona hau ez da ondo, ez da, ni ez nago ondo, klaro, ez nago ondo. Eta horrengo pausa ez dut, hain zer, tio. Hau nola transmititzen den nire amai, tio. Porque hori tortzen zitatzen burura ama. Porque ezkenen, eta hori, akordatzen naiz, bat irtzek egoz ditela gure etxera, eta ama gara jentzeon txakurrekin, eta ezketzaitaztuko nola aurpegi ikusi ziten, bazekin zerbait gertatu zala, oso larria. Eta etzon nahi entzun. Ama, te tengo que decir una cosa, esan nion, eta nola dardarrotan, eta negarra ez hasi zan, etzola nahi jakin, ez dakit oso gorra da, tio. Oso, momentu hori da, ez da tristea da gogorra, gero datorrea la fase negaziones, ez zula nahi ikusi, baina zirako golpe hori, traumatismo hori, oso gogorra. Nor da zure ondoan doan itzal hori? Agian zuzara, zure forma desberdinetan, zure lagun, zure etxai. Agian utxunea da, norbaitek horregoteari uzten dionean sentitzen duzun presentzia hori. Agian itzalak apurtutako oroitzapenak dira. Berrera ikitzen saiatu garen aurpegiak. Harrapatu ezin ditugun txorien egoak. Agian zu ere itzal bat zara. Argia ere bazaren aldetik, edo argiaren beste aldetik. È vero, specialmente quando sali magari di notte, quando lasci la tenda e esci per tentare di salire in cima, lì c'è il silenzio, c'è il buio e quindi sei chiuso proprio nella solitudine dei tuoi passi, della tua fatica, dei tuoi pensieri, e oltre al pensiero, alla preoccupazione del pendio, del rischio delle valanghe, del rischio di edemi, di problemi fisici, devi fare anche i conti con quello che ti porti nello zaino, che sono anche le tue ombre nel senso dei lati che ciascuno di noi ha e che non conosciamo così profondamente, e quindi dobbiamo fare i conti anche con questo aspetto nostro, dell'altro lato della nostra persona. E la montagna ha questo vantaggio, che ti mette di fronte al lato oscuro della tua persona, e quindi lo devi guardare, lo devi affrontare
Lo devi conoscere prima di tutto, per poi superarlo e andare avanti e crescere. Casi, ¿eh? Al loro, Bueno, a ver, lehenbailen pasatzen dut zonalde hau. Eta susto dugu ideu. Ozen hemendikan a toda hostia. A toda hostia. Buah. Hostia. How much person are going up? We are. Eh? We are. We four. Yeah. The porters and all But the... no porters here and the guides, they are not ready to go because their condition is very bad. Yeah. They. Nola egiten dugu? It's not nice history, but I think it's necessary to start more early. Yeah. It's very cold, strong wind. Okay, please think. Yes, Possibly you let have us, any ideas. 10 minutes and... I'll go Okay. later. Okay. Bueno, ayer fue un día bastante raro en el sentido de que nos cruzamos con todo el equipo de iraníes y todo el equipo de rusos, o bien en el campo 3 o llegando al campo 3. Okay, now 3 crazy Iranian persons are moving down from 5,100 to base camp. After any time, please show them the way through the glacier by headlamp. Put one headlamp, they need to see how to cross the glacier. Okay, perfect. How are them? They're very happy, they told him victory, victory, victory. Okay. Bajaron Sasha y Sergei, los últimos que pensábamos que bajaban, y nos dijeron que Ali con su mujer, María creo, estaban en el campo 5, a casi 7.000 metros. One moment, there we have 2 persons. Yep. Salam. Hey. Hey. Hau ezin die? Ez dakit. You are porter, okay. No, we are here with 2 porters, but we don't see Iranian people. And your friend, what happened? Your friend? Huh? Your friends, what happened? What happened? Some people sleeping at 7,300. No English. No English. No English. Yeah, I understand, yeah. María se encontraba muy mal, no era capaz de descender por sus propios medios y todo el mundo se bajó. Es curioso. o'clock. At 3 o'clock. Going to the... Ire la 1:30 bat. Okay. Okay. Please. Parraiki baino puta That ranch. No. No. The bus camp. Okay. The bus camp. Okay. Parraiki The baino bus camp. puta. Okay. Go. Okay. Ez zu normal. Esku, dore esku.
decían que María tenía un 50% de posibilidades de mantenerse con vida, entonces veremos a ver, intentaremos hacer, bueno, lo que esté en nuestra mano. We will go back. It's my, I don't know. Muy a nuestro pesar, debido a las condiciones meteorológicas, pues apenas hay visibilidad. Hemos llegado a una zona de rocas donde pensábamos que podían estar la tienda de Marian y Ali, pero aquí no hemos encontrado a nadie. Y viendo que, bueno, ya nos hemos puesto en peligro porque la huella que hemos abierto hasta aquí la hemos perdido y hay muchas grietas por el camino, entonces, bueno, hemos decidido bajar muy a nuestro pesar, porque sabíamos que, o sabemos, somos muy conscientes de que nosotros seamos si no es la última, de las últimas oportunidades de Marian y Ali. Bueno, ahora se trata de buscar las tiendas que no sabemos dónde están y por radio con un GPS y el GPS del móvil pues a ver si acabamos de encontrar. Pues suerte que Sergei y Sasha estaban en el campo 3 y por radio un poco y interpretando la geografía pues hemos podido más o menos coger la orientación. Ahora ellos tienen un silbato y ya mediante el silbato pues a ver si encontramos las tiendas. A ver. Leuk, Wat? Waar is dat, hè? Desartu. Vale. Grabatzen irausti, Te veo. Vale. Ahora un día al Jundek. Txiki Harriki. Vale, ya está. Kanpaleku nagusitik hainbat aldiz eskatu genien irratiz, jatsi zitezela. 2 aste zeramatzatela jada oxigenori gabeko lurretan. Eguraldi iragarpenak txarrak zirela, gailurrak hor jarraituko zuela. Baina ez gindu zen ulertzen. Hizkuntza desberdinak hitz egiten genituen. Irratiak isiltzen direnean, elurrak gordetzen ditu esangabeko hitzak, eta elurrak ez du gezurrik esaten. Elurrak distantziak lausotzen ditu, zu eta zure bakardadearen artean. Ali eta Mariam, ezin izan diegu lagundu. 2 itzal eta 2 malko gehiago motxilan. Emangabeko besarka bat eta mina. Hotza, gordina. Non bukatzen dira esperantzak eta non hasten dira beldurrak? Al izan dugun guztia egin aldugu? Iritsi al naiz nire pausuen azken pausura? Eta aurrera jarraituko duzu, lehortutako itsaso batean igeri. Ondora bidali nahi zaituzten galderen preso.
Kanpo 3, gaur atzo saiatu ginen Aliren denda iristen eta zen lortu. Eta gaur, behar gauen bota ditzkigu 40 zentimetro, ikusten da bezala. Eta atzo zai izan baldin badeno, gaur handik eta zaiagoa. Goien egoera asko zaildu da, abalantxe arriskue, bisibilitateak ez dagoz, atzo ere galduta ibili ginen, eta beraz, gaur gora ez dute eraki. Hortaz aparte esan dute gaina hemen ondon, kanpo 3 baino gora xagodan punta baten oandik 4 daudela nahiko gora txarren, eta jani gabe galditzen ari dela, orduan segura aski gure apustu izango da berei laguntzea, Ali eta bere bikotea, Ali eta Maria egun batzu dituztean, eta ez dut uste bizirik auskatxu goitxu honik. Eta orduan, tragedia harik eta txikina izateko, beste botako dugu, jan eman eta jaisten lagundu. Y por otra parte, pues ha caído más de 1 metro de nieve y estamos subiendo, estamos abriendo la huella aquí. Bueno, un infierno. Y además de eso, a Vadim, Sasha y Bair les han dicho que se queden aquí, que mañana viene un helicóptero que les dará comida, pero que tienen que quedarse para localizar los cuerpos de Ali y María. Entonces, bueno, yo honestamente pienso que es una locura. Hoy y mañana hace bueno, pasado ya empieza a empeorar el tiempo y pueden tener serios problemas si no vienen ellos correctamente. Go down. Ezinezko hitzen emozio guzti horiek. Eta go down handi bat idatzi genien lurrean. Guk ez genuela egorik, haiek jetxi barko zutela. Ez dakit Xabin ere itzal badan. Eski ez dut uste itzaletan dauketenik. Osea, a ber, ez da nire itzal bat. Ez, porque saiatu naiz ez itzal bat bihurtzen. Osea, azkenen da zauri bat. Ni zauri bat bai ikusten. Da zauri bat, handia eta marka uzten duten zauriak. Bai, azken zauri harin batek ez do marka ikusten, ez do zikatriza ikusten. Baina zauri sakon batek zikatriza uzten du. Eta nire nahian eriotza ez da zauri sakona da, zauri sakonena. Osea, dauketen azkenen zauririk handiena. Baina nik ez dut ikusten nire itzal badanik, ez? Saiatu naiz argitara eramaten beti. Argiak itzaltzen direnean, iluntasunak ihes egiten du motxilatik. Mustro bilakatzen da, eta inguratzen zaituen guztia iristen du. Baina iluntasunean soilik ikusi daitezke izarrak, eta izarrak norabideak argitzen dituzte. Hala aurkitzen dira espero ez ditugun helmugak, eta hala aurkitu zituzten azkenik gauaren ilunean Ali eta Mariam. Arrakala baten bihotzean, iparrizarretik 5 konstelazioetara. Bueno, nahi asko gustatzen zait izarrak begiratzea eta asko gustatzen zait esplikatzea nire malenei, porque izarrena malene da eta hori, izarrak bere
hor darela, eta gauza asko erakusten dizkigutela, eta konstelazioak darela, eta konstelazio San Mayor, San Menor, Orion, tarteko, eta horiek zerun ikusten, eta ipar estrella polar, nola iparra markatzen dugu, nola bilatu, San Mayorrakin, eta gauza guzti hori nahi pilo gustatzen daizkite esplikatzea ume. Eta Orion, irudia, eta gu iruan nahi ginean, eta Ester, baina iru hori nahi asko gustatu izan zait, eta orduan, beti izaten dut konstelazio hortan hor Xabi dagoela, ez? Hiru simbolismo hori, nik hiru seme arra dauzket ere, nahi hiru asko gustatzen. Eta orduan, hori, konstelazio hori representatzen du pixkatxo bat Xabi, ez? Eta bere bizikinan lehengo etxen, maleni oparitu nion izarroiek pegatzen dianak, eta ibili ginen konstelazio egiten. Eta Orion, hor genokan, ez? Eta Xabin zea, gauero errepasatzen genituen konstelazio guztiek, eta hortzeon Orion tarteko, ez? Naturan hor dagoela Xabi, nunbaiten egongo da, bere espiritu hori. Inork ezin du haizeak atez lotu, haizeak ez baitu iraganik. Baina gordetzen ditu oroitzapenak. Zure izena gordetzen du haizeak, zure izena oiukatu nuenekoa. Zu haizea zinelako, eta nik enekielako egan egiten. Andonitan, zehara txoiura junda, denboraldi oso aurrera uta zeon, eta juntzan, eta tamalez etzan bueltatu, porque ja oso berandu zan denboraldia, eta etxe binien inior mendin, eta hola gauzakitea oso zaila da eta oso arriskutsu. Eta orduan, utxunea, ez? Utxunea, disgustoa, pena, ez dakit, gauza asko etortzen zaizkizu, dana zentzua galtzen du, momentu puntual hortan, ez? Zin dezu sinistu ez irabaten, eta bakoitzak gure luto edo dolu hori bideratzeko estrategia desberdina euskeu, batzuk ez dute hitz egiten, eta beste batzuk ez gehi hiltzen. Eta nire kasua hoxe da, azkenen, nik holakoa naiz, eta orduan argazki guztik bildu genituen, liburu bat genuen, gero parituko gehizuet, elkartea handauket montxilan, eta proiektzioa prestatu genuen, ez? Eta maitasun askokin egindako proiektu bada, ikusiko ezue, Xabi ezagutuko ezue. Baita ere, Leoi Navarraren aztarna jarri genuen izenburua asko gustatzen zait animali hori. Porque baita representatzen du pixkat Xabi zena. Behar lortu zuen titulu hori, baina egia da, representatzen du, porque da ieskorra. Eta Xabi bat zan. Xabi ezin zen denbora asko eukizure ondoen. Porque ieskorra zan.
Horri zurietan idazten dira ametsak, eta nik, elurretako Leoi Navarrarekin amesten nuen. Munduaren amaiera eta zure irribarrea elkartzen diren marra fin horretan bilatu nuen. Naiz eta, agian, ez nekien zeren bila joan itzen. Sarri, marra fin bate bereizten ditu errealitatea eta ez ezaguna. Ukiezina. Eta marra horren gainetik abiatzen gara gailurrera. Alde bate eguzkitan eta beste itzaletan. Abiatzen gara. Alde batean mamuak eta bestean ametsa ditugula. Abiatzen gara. Inora. Egiatan, gailurra norabide basoli betira. Aitzakia bat. Norbaitek esan zuen behin, bizitzaren erdia joaneko bidaia dela, eta beste erdia itzulerakoa. Eta badirela, ieslariak. Akaso, horregatik igo naiz mendigai horretara, haizearekin hitz egitera, nire jainkosen eta mustroen bila. Ez dute formarik, ezin hel daitezke, ezin gatibu hartu. Horregatik dira hain ederrak. Irribarre batean sar daitezkeelako.